kopeta barkatu lurrean daukagularik deskantsatzen. Sudurretik hartu, ahotik bota, 3, sudurretik hartu, ahotik bota, 4, sudurretik hartu, ahotik bota, 5, primera. Pixkanaka altxa egingo geha, eskuak lurran jartzen ditugu, behatzak lurraren aurka, eta pixkanaka gure oinak altxatzen jungo geha. Gora goaz, pixkanaka gure hankak luzatzen, eta pausu txikiak emango ditugu. Gure orpoekin lurra ikutzen aleginduz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Pixkanaka eskuak atzeren zekatri, eta gora goaz, gure bizkarra borobilduz. Esterilaren erdigunean kokatuko gara berriro ere, eta kasu honetan enborra eta besoak luzatuko ditugu. Horretarako eskuineko hanka ezkerreko hankaren aurretik jarriko dugu, eta besoa alde berdinera luzatuko dugu. Aurkako besoarekin pixka bat eskumuturretik tira eginez. Arnasak ona mantentzen aginduko geha. Berdina errepikatuko dugu, baina kasu honetan aurkako alderantz, ezkerreko hanka eskuineko hankaren gainean, eta ezkerreko besoa gora. Orain, orekarik eta txiki bat egingo dugu, ni alboz jarriko nahi zuet ikus nazazuen. Eskuineko hanka altxa egingo dugu eta besoekin honakoa inguratuko dugu. Eta 3 arnasketa egingo ditugu modu honetan. 1, zurretik hartu, eta bota. 2, zurretik hartu, eta bota. Eta azkena zurretik hartu, eta bota. Gure belauna muxukatzen ahaleginduko geha, bizkarra pixkanaka borobilduz, eta hasierako postura berdinan jarriko geha. Primeran, aldaketa eta berdina errepikatuko dugu. Belauna gora, belauna besarkatu, eta 3 arnasaldi hemen. Lehenengoa hartu, eta bota, bigarrena hartu, eta bota, 3. hartu, eta bota, eta belauna muxukatu. Primera. Orain lurrean eseriko geha berriro ere, urrengo ariketa egiteko alboz eseriko geha, eta hankak 90 gradutan jarriko ditugu. Abdominala fuerte estutu eta hemen mantentzen ahaleginduko geha. Sudurretik hartu, eta ahotik bota. Bigarrena sudurretik hartu, eta ahotik bota. 3. sudurretik hartu, eta ahotik bota. Primera, pixka bat deskantsatu eta berriro ere honako errepikatuko dugu. Bagoaz, hanka gora, eta prest, besoak luzatu, 1,
2, eta 3. Primeran. Orain pixkanaka atzerantz etzango gean. Eta kasu honetan, arnasartzen dugun bakoitzean, ipurdia gorago eramaten ahaleginduko gea, bai? Zubi bat osatuz. Zuen orpoak ipurditara itxatxi eta bagoaz. Arnasa hartu eta botatzean gora. Berriro ere hartu eta gora. Hartu eta gora. Eta hemen mantenduko gea. Pixkanaka ipurdia jaisten hasiko gara. Ezkerreko hanka modu honetan utziko dugu, eta eskuineko hanka berriz goraka luzatuko dugu. Gure eskuak ixterratara eramanez. Eta arnasa botatzen dugun bakoitzean, eskuekin pixka bat guregana bultzatuko dugu. Bagoaz, lehenengoa, arnasa hartu eta bota. Hartu eta bota. Hartu eta bota. Eta mantendu. 3, 2, 1, primera. Berdina errepikatuko dugu beste hankarekin. Eskuak ixteratzik aldera eta bagoaz. Arnasa hartu eta bota. Hartu eta bota. Hartu eta bota. Eta mantendu 3, mantendu 2, mantendu 1. Primera. Gure belaunak besarkatuko ditugu. Eta pixkanaka mugitu egingo gea gure lumbarrek deskantsua emanez. Belaunak eskuineko aldera eramango ditugu. Gure besoan gurutzen moduan luzatu eta aurkako aldera, belauna aurkako aldera begiratuko dugu. Zuen bizkarraldeko ezkerreko aldea nola luzatzen den sumatu beharko zenukete. Arnasa zurretik hartu eta bota. Hartu eta bota. Eta azkena hartu eta bota. Berdina errepikatuko dugu, baina gure belaunak aurkeko aldera eramanez eta aurkeko alderuntz begiratzen. Hartu eta bota. Hartu eta bota. Hartu eta bota. Hartu eta bota. Berriro ere gure belaunak besarkatu. Pixka mugituko gea. Eta saioarekin amaitzeko azkeneko minutuak erlaxazio txiki bat egiteko erabiliko ditugu. Orduan, eroso zaudeten modu batean etzan, oinak aldeetara erortzen utzi, besoak ere erlaxatu, zuen gorputzeko atal guztiak erlaxatu, eta une honetan zuen arreta guztiak, arreta eta pentsamendu guztiak zuen arnaz hartzeko moduari eskaini, bai? Zurretik hartu, eta hortik bota. Nahi izan ezkero esku bat sabelean jar dezakezue, arnaz hartzen dezuenean zuen sabela nola puzten den ikusi, eta botatzen nola lasaitzen den sumatzeko.
Pixkanaka berriak irekiko ditugu eta presarik gabe altxatzen jungo gara. Erlaxazio txiki honekin gaurko saioa amaitutzat emango dugu eta besterik gabe gustatu izan espero dut eta egunero ez bada ere noizbehinka luzaketa txiki batzuk egitea gomendatzen dizuet gure malgutasuna trebatzea aldera, bai? Animo denei eta aurren arte. Aio!